Egunon, ongi etorriak guzti hori, gaur goizean hemen izango dugun Aurresku Ligako D eta B saileko txapelketetara. Lehenik eta behin, bi eskari, mesedez, mobilak itzali. Eta bigarrena, dantzari bakoitzak bi dantza egingo dituenez, dantza eta dantza artean mesedez ez sartu atera. Bi ohar horiek eskari eginda. Aurkezpen gune iritsi da, txapelketa batetan gaude. Aurresku Ligako D saileko txapelketa abiatuko dugu, Gipuzkoako Euskal Dantzarien Biltzarrak antolatuta eta laguntzaile lanetan Gipuzkoako Foru Aldundia eta Astigarragako Udala. 2011 eta 2012 urteen artean jaiotakoen txanda da, lehen txapelketa hau, bi dantza eskainiko dituzte, esan bezala, Graziana soinuzarra eta aurkez aurke. 11 dantzari izango ditugu lehian, txapelketa, lehiaketa, sariak jokoan, lehenengo hiru sailkatuek eramango dute hor mailan ikusten dituzuten sari nagusiak, baina guztientzako egongo da oroigarri bat. Musikoak jada prest, beltzez jantzitako lau mutil horiek, txistulena Pelliri goien da, txistu bigarrena Oian Alberro, silbotea Iker de la Linde eta tabala Lorentxo Rivera. Txapelketa dela esan dut, txapelketan epaimaia beharrezkoa da, jada prest ere hirurak, Naikari Bizuete Lezoarra, Jose Luis Vallejo Tolosarra eta Katerina Artola Oiartzuarra. Aurkezpen guztiak egin da, arauak ere azalduta, ongi etorri emango diogu lehiaketako lehen dantzariari, Maili Arrastoa Arotzena, Bilabonatik dator. Prestatzen joan Jon Alberdi Garde.
Txapelketako bigarren dantzaria, Legazpitik dator bera, ongietorria Jon Alberdi Garderi. Oholtzara hurbiltzen hasi, Nora Escudero Mujika.
Hurrengo dantzaria, haure Legazpiarra da, ongietorria emango diogu Nora Escudero Mujikari. Prestatzen joan Aiara Aguruza Arretxe.
Txapelketako hurrengo partaidea Adunatik dator, Aiara Aburuza Arretxe da bera. Oholtzara hurbiltzen joan, Alaitz Agirre Arruebarrena.
Hurrengo dantzaria Legazpiarra da bera, Alaitz Agirre Arruebarrena.
Hurrengo dantzaria Legazpiaga da ere, Araitz Berasategi Armendariz. Oholtzara hurbiltzen joan Ixone Lorenzo Bergara.
Ongi etorria emango diogu Lezotik datorren Ixone Lorenzo Bergarari. Oholtzara hurbiltzen hasi, Izadi Arbelaitz Oliveri.
txapelketako hurrengo partaidea Errenteriatik dator, Izadi Arbelaitz Oliveri da bera. Prestatzen hasi Nora Davila Arin.
Ongi etorria emango diogu, Zizurkildik datorren Nora Davila Arin. Prestatzen hasi, June Aguado Peña.
Urrengo txapelketako lehiakidea Bilabonatik dator, June Aguado Peñarabera. Oholtzara hurbiltzen hasi, Lucas Serrano Sánchez.
eta D saileko txapelketako azken partaidea dantzan ikusteko ordu iritsi da, Lezotik dator, Luka Serrano Sánchez.
saileko txapelketa. Gogoratu, lehenengo 3 sailkatuek trofeoa eramango dutela, baina partaide guztientzako garaikurra egongo dela. Epaimahaiak erabakia hartu bitartean, 10 minutu ordu laurden barru, B saileko txapelketari ekingo diogu, eta sari guztiak amaieran banatuko dira. Ongi etorriak berriro ere, bigarren gaurko txapelketari ekingo diogu, Haurreskoligako B saileko txapelketari. Lehian 12 dantzari arituko dira hemen, oholtza gainean, 2013, 2014 eta 2015 urte artean jaiotako neskamotikoak dira. 2 dantza eskaini beharko dituzte, Erribera soinuzarra eta Legazpi 8koa. Jokoan, horratzean, mahai gainean ikusten dituzuten 3 trofeo, lehen 3 sailkatuentzako eta gainerako guztientzako garaikurrak. Nork banatu erabakiko ditu epaimahaiak, hor jada prest, lanerako prest ditugu epaimahaikideek, Naikari Bizuete Lezoarra, Jose Luis Vallejo Tolosarra eta Katerina Artola Oiartzuarra. Horiek sariak, hori epaimahaia, noski dantzariak oraintxe hasiko dira, baina musikariak ere beharrezkoak ditugu, txapelketa guztietan, txistu lehena Peio Irigoyen, txistu bigarrena Oian Alberro, silbote Iker de la Linde eta atabala Lorentxo Rivera. Horrez gain, 2 eskari, mesedez, mobil guztiak itzali, eta esan dut 2 dantza eskainiko dituztela, dantza eta dantza artean mesedez ez sartu irten aretotik. Azalpen guztiak eman da, hasiera emango diogu B saileko txapelketari, lehenengo partaidea donostiarra da, Xabier Nabaskues Ugartemendia. Prestatzen hasi, Aizea Arin Konde.
ongi etorria emango diogu Ataundik datorren Aizea Arin Konderi. Oholtzara hurbiltzen hasi, Ane Perez Lizarazu. Txapelketako hurrengo lehiakidea Lezokoa da bera, Ane Perez Lizarazu.
prest egon Amale Michelena Burlada. Ongi etorria emango diogu Errenteriatik datorren Amale Michelena Burladari. Prestatzen hasi, Jare Urtabizkaia Otamendi.
txapelketako hurrengo kidea ere, Errenteriatik dator, Jare Urreta Bizkaia Otamendi. Prestatzen hasi, Nerea Etxeberria Etxabe. Hurrengo dantzaria Nerea Etxeberria Etxabe da eta Amasa Bilegonatik dator.
ahotsara hurbiltzen hasi Malen Ibargoien Garbaio. Malen Ibargoien Garbaio Hondarribitik dator. Prestatzen hasi Xalbat Maia Castaño.
Txapelketako hurrengo partaidea Errenteriatik dator, Xalbat Maia Castaño da bera. Oholtzara hurbiltzen hasi, Paule Bergara Zubeldia. Txapelketako hurrengo lehiakidea Bilabonatik dator, Paule Bergara Zubeldia da bera.
prestatzen hasi Maier Elizondo Muñoz. Hurrengo lehiakidea, Errenteriatik dator bera ere, Maier Elizondo Muñoz. Oholtzara hurbildu Lide Sagarzazu Arrillaga.
Hurrengo dantzaria, Hondarribitarra da bera, Lide Sagarzazu Arrillaga. Prestatzen hasi, Manes Bikuña Irastorza. Eta B saileko txapelketako azken lehiakidea, azken dantzaria Ataundik dator, Manes Bikuña Irastorza da bera.
saileko aurreskuligako txapelketa amaitu berri da, orain epaimahaiak erabakia hartu behar du, gogoratu lehenengo 3 sailkatuek trofeoa eramango dutela eta gainerako guztientzako ere garaikurra dagoela. 5-10 minutu barru, jada emaitzak eskutan, 2 txapelketetako sariak banatuko ditugu.